milaka lagunen ekarpenari esker, argia eta euskera eramaten dizkiegu. Hau zal da Rosa Marra? Ulertzen da, ez? Azkeneko hau, euskera ikasten aia nahi aldizkari bialtzea. Bai. O presoei, o langabetuei, hortaz aia? Bai, baina ez dakit, ematen du pizka zeruko argiako misiolaria garela, edo goazela, ez dakit, barbara euskara gabeak zibilizatzera, edo... Ez dut uste horrela lortuko denik, baina nahi badezu esan dezakegu beste modu batera. Ez, gire idatzi duena jakingo du. Baina hori, ematen du bizkat euskararen salbatzailea bagina bezala, ez? Egia da, norbaitek salbatuko badu euskara, ara barbatek salbatuko duela, apartasun osoz, baina... Baina ez dakit, ez dut oso argi ikusten. Salbatu ez dakit, baina aspertu. Benga, berandu goaz. Hori izaten nik, ze, grabako zu ez? Bale, bale, baina, ba? Milaka lagunen ekarpenari esker, argia eta euskara eramaten dizkiegu, bestela jasoko ez luketen lagunei.